Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur lotura kimikoak ikasiko ditugu. Hiru lotura mota dauzkagu. Lehenik lotura ionikoa, lotura kobalentea eta lotura metalikoa. Orain banan ikusiko ditugu bakoitza. Lotura ionikoa metal baten eta ez metal baten arteko lotura eratzen denean ikusten da. Kasu honetan, metalak beti elektroi bat emango dio ez metalari, eta ez metalak hartuko du lotura hori. Orduan, bi hoi eratuko dira, eta elkartuz, konpasatu neutro bat lortuko litzateke. Orain adibide bat ikusiko dugu. Sodio fluoruroa, NaF formulua duena, Na metala, tola periodikoaren ezkerraldean dagoelako, eta fluorra ez metala, tola periodikoaren eskumaldean dagoelako. Orduan, hauek konposatu ioniko bat eratuko litzateke. Orduan, nola eratzen den lotura hau ikusteko, lehenik bakoitzaren konfigurazio elektronikoa egin beharko litzateke, sodioarena eta fluorrarena. Sodioaren konfigurazio elektronikoa, Z berdin 11 izanik, bat S2, bi S2, bi P6, hiru S bat izango litzateke. Eta fluorraren Z berdin 9 denez, bere konfigurazio elektronikoa, bat S2, bi S2, eta bi P5. Orduan, lotura hau eratzeko, elementu bakoitzaren azken maila, ez metalaren azken maila, beteta izatea komenigarria da, horrela eratuko ditzateke konposatua. Beraz, fluorraren kasuan bi P5 daukagunez, elektroi bat irabazten badu, bere azken maila beteta izango zuen, orduan egonkorra izango litzateke konposatua eratzeko. Beraz, kasu honetan, sodioaren azken mailan bat elektroi soberan duenez, elektroi hau emango dio fluorrari, horrela, bi P6 geldituko litzateke, eta maila betetak izango litzateke, izango lortuko zuen fluorra. Beraz, orain horrela, mugimendu honen bidez, ioiak eratzen dira. Sodioa elektroi bat galtzen duenez, Na plus geldituko litzateke. Elektroi bat galtzen duen, galtzean plus karga gelditzen delako. Eta alderantziz, fluorra elektroi bat irabazten duenez, minus karga hartuko zuen. Beraz, badauzkagu orain, Na plus eta F minus, beraz, konposatu bat eratzeko kargak anulatu behar direnez, 0 eman behar duelako batura, beraz, plus, gehi minus, konposatu neutro bat gortuko genuke. NaF izango litzatekera. Eta hau izango litzateke lotura ionikoaren oinarrizko kontzeptua. Orain, lotura kobalentea ikusiko dugu. Lotura kobalentea ez metal, gehi ez metal baten arteko lotura eratzen da konposatua. Orduan, kasu honetan ez dira elektroiak ematen bata besteari, baizik eta partekatzen dituzte, beraien artean konpartitzen dituzte, horrela zortzikotoaren araua bete ahal izateko. Zortzikotoaren araua zer da? Elementu bakoitzaren azken mailan zortzi elektroi izan behar dituztela beti. Orduan, hemen adibide batean ikusiko dugu. Kasu honetan amoniakoa, NH3 formula duena, nitrogenoa bere Z7 izanik, bat S2, bi S2, bi P3, eta H, Z berdin bat, orduan bat S bat. Ere, aipatu beharra dago, hidrogenoa salbuespen bat dela eta kasu honetan, berazken mailan bakarrik bat S bat denez bere konfigurazio elektronikoa, berazken mailan bakarrik bi elektroi gehienez eukial duela. Ez du zortzikotaren arago betetzen, bakarrik bi gehienez eukial izan duelako eta bi baditu egonkorra da. Orduan, zer lortu nahi dugu nitrogenoaren azken mailan, orduan, bigarren mailan, zortzi elektroi izatea totalean, orduan. Badauzkagu hemen bi gehi hiru, bost elektroi. Beraz, hiru elektroi konpartituz beste elementuarekin, zortzi elektroi lortuko genituzke. Horrela, konfigurazio egonkorra lortu izateko. Beraz, hemen hidrogeno hau partekatu aldu bakarrik elektroi bat. Orduan, zer esan nahi du hau, hiru hidrogeno barko ditugula, falta diren hemen hiru elektroiak konpartitu izateko. Orduan, igual ikusten da hobeto kutzen bidez. Hau da, hidrogenoaren konfigurazio elektronikoa, baina kutsaren bidez. Eze mailan beti kutsa bat dago. Eta hemen, kutsa bakoitzan bi elektroi sartzen dira. Orduan, hemen hidrogeno baten elektroi bat, hidrogeno baten beste elektroi bat, eta hidrogeno baten beste elektroi bat. Orduan, nitrogenoaren azken mailan bi P3 daukagu. Justo azken azpi mailan. Orduan, daukagu IP3, hau izango litzateke, epen mailan, hiru kutsa sartzen dira, 6 elektroi dauzkagolako totalean. Orduan, hiru elektroi ditugunez, kutsa bakoitzean elektroi bat jarriko genuke, beti alik eta sakabanatuan jartzen direlako elektroiak, eta orduan, ikusi dezakegu nola,
nitrogenoaren kutsa bakoitza betetzeko bi elektroi izanik, hidrogeno bat beharko genituzkela, hiru hidrogeno beharko genituzkela, kutsa bakoitza bete izateko orduan. Hidrogenoaren elektroi hau, nitrogenoaren elektroi honekin partekatuko litzateke, eta orduan bi elektroi izango genituzke bai hemen goian, bai hemen behan. Kasu honetan berdin, elektroi hau beste honekin partekatzen da, eta ere, bi elektroi goian, bi elektroi behan. Eta kasu honetan berdin. Orduan, badakigu formula NH3 dela. Horrela, lortu dugulako nitrogenoaren hiru elektroiak betetzen, hiru hidrogenoren bidez, eta hidrogenoaren kasuan lortu dugu S maila hau, gehi bat elektroi bakoitzean, bi elektroi izanik. Orduan, hidrogenoaren kasuan egonkorra delako bi elektroi izanik. Eta orduan, horrela izango litzateke lotura kobalentearen oinarrizko kontzeptua. Azkenik, lotura metalikoa, lotura hau metalen artean gertatzen da, eta kasu honetan metalak elektroi bat galtzen dute. Orduan, beti egoera positiboan ageri dira, bere balentziarekin, eta hauek kristalsare bat eratzen dute. Kasu honetan, ikusi daiteke nola metalen artean odei elektroniko bat eratzen dela. Eta hau izango litzateke oinarrizko kontzeptua bakarrik. Jakin behar da, joi bezala agertzen direla elektroia galtzen dutelako, eta beraien arteko lotura odei elektronikoen bidez ematen dela. Eta hau izan da guztia, orain adibide batzuk ikusiko ditugu. Ariketa honetan eskatzen digutena da lotura motak ondorioztatzea. Orduan, kasu honetan, adibidean ikusi dezakegu ematen digutela bi atomo. N eta F, nitrogeno eta fluorra. Hauek biak, taula periodikoaren eskumaldean daudenez, ez metalak dira. Orduan, ez metal gehi ez metalen arteko lotura kobalentea izango genuke. Lotura kobalentea hau nola ematen den jakiteko, konfigurazio elektronikoak aztertu beharko dira lehenik. Badakigu, nitrogenoaren Z zazpi dela, orduan bere konfigurazio elektronikoa, bat S2, bi S2 eta bi P3 da. Fluorraren kasuan Z berdin bederatzi da, eta bere konfigurazio elektronikoa bat S2, bi S2, bi P5. Orduan, lotura kobalentearen printzipioaren arabera, lortu behar dugu bakoitzaren azken mailan 8 elektroi izatea 8 kotoaren araua betetzeko eta konposatu egonkorra eratzeko. Orduan, badakigu nitrogenoaren azken mailan dauzkagu bi elektroi, gehi hiru elektroi, 5 elektroi. Beraz, 8 kotoaren araua betetzeko eta 8 elektroi lortzeko, beste 3 elektroi beharko dituzte. Orduan, gehi 3 elektroi, berdin 8 elektroi. Beraz, badakigu nitrogenoak 3 elektroi beharko dituela. Orain, beko fluorra ikusiko dugu. Fluorra, badaukagu azken mailan, badauzkagu bi elektroi, gehi 5 elektroi, 7 elektroi. Orduan, 8 kotoaren araua betetzeko ere, beste elektroi bat beharko luke. Orduan, bat elektroi. Orduan, 8 elektroi izango genuke. Orain, hauen arteko lotura eta zenbat atomo dauden ikusteko, hoberena nire ustez da, kutzen bidez ikustea. Badakigu, elektroi bat jasotzen duenean, hemen daukagu elektroi bat eta hemen 3. Orduan, nola konpondu aldugu hori 3 fluor izanik eta nitrogeno bat. Orduan, hau kutzen bidez hobeto ikusiko dugu. Nitrogenoaren kasuan, irudikatuko dugu bere azken orbitala, bi P3. Orduan, nitrogenoa izango litzateke P3 denez, P dauka 3 kutsa, eta kutsa bakoitzean bi elektroi sartzen dira. Orduan, kasuetan 3 elektroi dituenez, aldik eta sakabanatuen jarriko genituzke, eta orduan bat kutsa bakoitzean. Hau izango litzateke nitrogenoa. Eta fluorra esan dugu, 3 elektroi konpartitu izateko, 3 fluor egon barko direla, hemen daukagu 3 elektroi konpartitzeko, eta hemen daukagu bat. Orduan, 3 fluor jarriz, eta fluor bakoitza bat elektroi konpartituz, izango genituzke ja 3 elektroi hauek. Orduan, 3 fluor jarriz kutzetan, ere, kasu honetan, ere, azken maila P da, orduan, 3 kutsa bakoitza, hau F bat, hau beste F bat, eta hau beste F bat. Orduan, kasu honetan, maila bakoitzen badaukagu 5 elektroi. Orduan, alik eta sakabanatuen jarriz, gero 4 eta 5, eta hemen berdin. Horrela geldituko litzateke. Eta hemen dauzkagu, bakoitzean, hemen 5
eta hemen bakigu nitrogenoak 3. Orduan, orain, elektroi bakoitza konpartituz, hau konpartitzen da nitrogenoaren elektroi honekin, hau konpartitzen da nitrogenoaren elektroi horrekin, eta hemen horrela konpartitzen dira. Orduan, horrela lortzen dugu fluorraren solte dagoen elektroi batek, nitrogenoaren solte dagoen beste elektroi batekin konpartitzea. Orduan badakigu, lortzen den konposatua NF. 3 lortuko zela. Beti sortzikotoaren araua lortzea nahi dugulako. Eta horrela izango izateke ariketa hau. Orain beste ariketa honetan, B atalean esaten digute Na eta oxigenoa dugula, osea, sodioa eta oxigenoa. Orduan, lehenik konfigurazioek, sodio eta oxigenoa, sodioa taula periodikoaren ezkerraldean dagoenez, metala da, eta oxigenoa eskumaldean dagoenez, ez metala. Orduan, metal gehi ez metal, lotura ionikoa lortuko genuke. Sodioa, Z11 izanik, bat S2, bi S2, bi P6 eta 3 S bat izango zuen konfigurazio elektronikoa. Oxigenoaren kasuan, Z berdin 8 denez, bat S2, bi S2, bi P4. Orduan, kasu honetan ere, sortzikotoaren araua bete behar da. Baina kasu honetan, beti metalak ez metalari elektroia ematen dio, horrela ez metalak sortzikotoaren araua betetzea lortzeko. Orduan, badakigu ez metalak kasu honetan, berazken mailan dauka, bi gehi lau elektroi, 6 elektroi. Beraz, sortzi lortu alizateko, bi elektroi gehiago barko ditu. Eta, sodioak, hau da, eman bar duena, berazken mailatik, orduan, elektroia hau da, beste honi emango diona. Baina zer gertatzen da, hemen bakarrik daukagu elektroi bat solte. Ze bere, maila hau, beteta dagoenez, hemendik elektroi bat ematea ezinezkoa da. Izan behar da, elektroi bat ezparekatuta dagoena, edo maila ez beteta dagoena. Orduan, zer gertatzen da, kasuetan elektroi bat dugunez, bi elektroi beta izateko, hau esan nahi du, bi Na barko genukela konposatua eratzeko. Orduan, Na sodio bakoitzak Na ematen badio oxigenoari elektroi bat, orduan guztira emango dio bi elektroi, eta sortzikotoaren araua beteko luke oxigenoa beteta egongo litzatekelako sortzikotoaren araua betez. Orduan, hau esan nahi du, lortuko genukeen konposatua Na bi F dela. Izan ere, sodioak bi elektroi emanez, karga positiboki bi Na plus izango genuke, eta oxigenoak bi elektroi irabazten duenez, hauk negatiboki kargatuta geldituko litzateke. Hau negatiboki kargatuta geldituko litzateke. Orduan, bi minus geldituko litzateke kargak neutralizatuko ziren, eta Na2F konposatua lortuko genuke. Eta hoi izan da guztia, gogoratu, zai sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.